Irakurtzea. Idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea, egitea da. Hartzea, ematea da. Euskararen nazioarteko eguna da gaur abenduak 3, orain dela 75 urte Eusko Ikaskuntzak lehen aldiz egin zuen egun hau ospatzeko deia. Egun euskararen erabileran aurrera pausoak eman badira ere, Euskal Herriko hainbat txokotan Euskalgintzaren Kontseiluak euskara larrialdi egoeran dagoela ohartarazi du eta datorren urtean indarraldi arora pasatzeko deia luzarazi du. Euskararen egunaren arira ordu batak pasata Baionako auzitegi gainera igo dira Euskal Herrian euskaraz herritar mugimenduko bikide eta justizia euskararentzat leloa idatzi dute. Frantziako poliziak atxilotu eta komisarian sartu dituzte. Gorka Torre-Roka eta Intza Gurrutxaga dira bi ekintzaileak. Euskal Herrian euskarazeko beste kide batzuk ere identifikatu dituzte ekintza bukatu ostean. Donostiako emakumeen aurkako indarkeriaren arloko epaitegiak erabaki du behin-behineko espetxealdian sartzea Pasaian bikotekidoiaren heriotzaren ustezko egilea hilketa delitu batengatik. 53 urteko gizonezkoa larun batean atxilotu zuten Pasaian bikotekidoia suzko arma batekin hiltzea egotzita. Arratsaldeon guztioi, abenduaren 3 esanguratsua da euskaldunontzat, izan ere gaurkoa da euskararen nazioarteko eguna eta gure hizkuntza egunero erabiltzeko aldarria presente badugu ere euskararen egoera islatzeko erabilgarria zaigu besteak beste. Gainera, urteurren berezia da aurtengoa, orain dela 75 urte egin baitzuen eguna ospatzeko lehen deialdia Eusko Ikaskuntzak. Euskaraz bizi, euskaraz hazi. Beita berriz, euskaraz bizi, euskaraz hazi. Euskarari entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun. Nahi dugu hitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz, planeta bizita hortarako az. Ekitaldi ugari egiten ari dira gaurko egunean euskararen egunaren arira. Bilboko udalaren ekinaldian izan da Xabi Alo. Xabi, konta iguzu? Abenduak 3 euskararen nazioarteko eguna gaurkoa eta horren arira Bilboko udalak ekitaldi instituzionala gauzatu du eguerdian. Bertan Bilboko dantza talde guztiak omendu dituzte eta Juan Maria Aburto Bilboko alkateak nabarmendu nahi izan du euskal kultura benetan transmititzen dutelako omendu dituztela eta dantza taldeen ekarpena funtsezkoa izan dela gure hizkuntza bizirik egon dadin.
Bilboko udalak ekitaldi instituzional batekin ospatu du Euskararen nazioarteko eguna, Eider Inunziaga udaleko Euskara zinegotzia eta Juan Maria Aburto alkate izan dira bertan, bestelako agintari eta ordezkarirekin batera. Gaurko ekitaldian Bilboko dantza taldeak komendu dituzte eta bakoitzari oroigarri bat eman dio alkateak euskal kulturaren alde egindako lanaren aitortza gisa. Bilboko udalak aurtengo euskararen egunean Bilboko dantza taldea komentzea erabaki du. Talde hauek euskal kulturaren benetako transmisoreak dira eta euren ekarpena funtsezkoa izan da eta funtsezkoa da. Gure hizkuntza bizirik mantentzeko eta guk bereziki hizkuntzaren zabalkundean burutzen duten lana baloratzen dugu. Bilbon dauden 10 dantza taldeen izenean Gazteriko Uxue Milarrek hartu du hitza eta ondorengo hausnarketa hau egin du. Euskal folklorearen oinarria euskara delarik, honen transmisioa euskararen bitartez egitea ezinbestekoa litzateke. Ez alda euskara gure ondarea partekatzeko tresnarik garrantzitsuenetariko bat? Antza guretzat bada, hemen gauden guztiontzat bai. Baina gaur egungo gizartean euskal folkloreak duen harrera gero eta urrunagoa da. Gizarteak euskal folklorea ikuskizun utz eta urrun bat bezala ikusten du, turistekin gertatzen den bezala. Euskal folklorea herriarena izatetik gutxi batzuen afizio bat izatera Bien bitartean Juan Maria Aburto alkateak gogoratu nahi izan du guztion lana dela euskara balioan jartzea. Ehuntzea guztion lana da. Ari-sari, pertsonaz pertsona. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, abestia dioenez. Bilbon ere, bai, hortaragoaz. Ekitaldi instituzionala txistu bandaren emanaldiarekin bukatu da udaletxeko arabiar aretoan. Euskararen nazioarteko eguna dela eta adierazpenak egin ditu pasaden asteburuan Euskalgintzaren Kontseiluak euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzea aldarrikatu duelarik. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen egunaren harira egindako adierazpenen bidez euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako. Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin euskara eta euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du Kontseiluak. 2025 euskararentzat eta euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira Kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela. Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta biziberritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute, honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia. 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Euskarak hezkuntzan daukan zaurgarritasunari dagokionez ere aldea dago Euskal Herriko lurralde ezberdinei erreparatuz gero. Hala, Nafarroan zonifikazio indarrean egonez ezik ikaslek zailtasunak dituzte goi mailako ikasketak euskaraz gauzatzeko. Hori dela eta Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñan eginiko agerraldian.
Gazte Euskaltzalen Sareak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Euskara Taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizartelaneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% eta euskaraz. Hori da nupek ikasle euskaldun hori eskaintzen diguna. Hori apurrak besterik ez. Nupen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta unibertsitate publikoko arduradunak interpelatu zituzten. Nup euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen harira, Nupeko Euskara Taldeak Euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, Nupeko Euskara Taldetik Euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, Euskararen aurkako jarrera aldatzea, Euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasleen lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Euskararen eguna izateaz gain, Nafarroaren eguna ere bada gaurkoa. Nafarroaren egunaren testuinguruan, Sarasate pasealekuko foru monumentupean elkarretaratzea egin dute dozenaka lagunek. Astearte honetan, foro elkartu delakoaren deialdiari jarraiki. Nafarroako subiranotasun politikorako topagune eta eztabaidagune plural gisa definitzen du bere buruak foro elkartu delakoak. Haien Euskal Herriko edo Nafar burujabetasunaren aldeko eguna da gaurko elkarretaratzea eta hori izan da erabili duten leloa. Mikel Zabaltzaren erailketaren urteurrenaren ingurumarietan, Justapolek Zabaltzaren inguruan izandako hitzak gaitzetsi ditu Egiarizorrek. Hala, babesa askatu du memoriaren alde lan egiten duen elkarteak, polizia sindikatuak sare polizialetan plazaratutako gezurraren harira. Pasaden larun batean gizonezko batek bere bikotekidea hil zuen Pasaian, orain gizona espetxeratzeko agindua eman du epaileak.
Ana Leonorren erailketa matxistaren ondorenean hautsak harrotu ditu Emakunderen hitzartzeak eta mugimendu feminista eta arartekoa kritiko agertu dira. Bikotekide ohiak larunbatean hil zuen tiroz Leonor, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Biktimak baina duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekide ohi horren aurka. 2022an ordea artxibatu egin zuten kasua. Leonorrek bestalde Pasaiako bekozbeko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Se tiene un expediente del año 2020, pero que desde el 2022, por referencias y además en declaraciones y por los servicios, pues es un expediente que se cierra y en estos últimos 3 años no ha habido ningún tipo de intervención en este caso. Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak eta Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak ezbaien jarri dute salaketak izan zuen jarraipena eta ibilbidea. Iragan igandean bekozbeko mugimendu feministak ere argi esan zuen instituzio batzuek eskas erantzuten dutela indarkira matxisten aurrean. Porque esto no es un hecho aislado. Esto es el resultado de una violencia estructural que continúa cobrándose vidas mientras crece el movimiento negacionista en muchos sectores de la sociedad y algunas instituciones responden con insuficiencia. Ildo beretik Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak gogor kritikatu du Emakundeko zuzendariak protokolak ondo funtzionatu duela esan izana. Mugimenduak galdetu du ea zer den ondo funtzionatu duena. Leonorrek salaketa jarria zuen eta indarkeria matxistaren espedientea zabalik izan zuen urte batzuetan. Horren ondoren gizon horrek berak ere hildu Leonor. Mugimenduak dioea nola egin dezaken Emakundeko zuzendariak balorazio hori. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak azaldu du ezin dela esan instituzioen akatsa izan denik. No podemos hablar de fallo de las instituciones, menos en este momento. Tenemos que tener en cuenta Emakunde lidera el tercer acuerdo interinstitucional. Nos acabamos de reunir recientemente el día 28. Se han aprobado muchísimas herramientas que pretenden dar una respuesta actualizada a la realidad actual. Nos toca desde luego analizar en más profundidad, que es el trabajo que hacemos desde Emakunde cada vez que se produce un caso de asesinato. Segurtasun sailak jakinarazi duenez ertzaintzak ikerketapean du kasua eta astearte honetan aurkeztu dute gizona epaiaren aurrean. Herritarrek, mugimendu feministak eta erakunde publikoek gogorik gaitzetsi dute Pasaiako erailketa. Azken orduotan Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak igandeko elkarretaratzean plazaratutako adierazpenek polemika sortu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko protokolek funtzionatzen dutela azpimarratu baitzuen. Biktimak Ana Leonorrek ordea 2020an jada salaketa ipini zuen, auzia 2022an artxibatu bazen ere. Ana Leonorren erailketa matxistaren ondorenean hautsak harrotu ditu Emakunderen hitzartzeak eta mugimendu feminista eta arartekoa kritiko agertu dira. Bikotekide ohiak larunbatean hil zuen tiroz Leonor, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Biktimak baina duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekide ohi horren aurka. 2022an ordea artxibatu egin zuten kasua. Leonorrek bestalde Pasaiako bekozbeko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Se tiene un expediente del año 2020, pero que desde el 2022, por referencias y además en declaraciones y por los servicios, pues es un expediente que se cierra y en estos últimos 3 años no ha habido ningún tipo de intervención en este caso. Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak eta Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak ezbaien jarri dute salaketak izan zuen jarraipena eta ibilbidea. Iragan igandean bekozbeko mugimendu feministak ere argi esan zuen instituzio batzuek eskas erantzuten dutela indarkira matxisten aurrean. Porque esto no es un hecho aislado. Esto es el resultado de una violencia estructural que continúa cobrándose vidas mientras crece el movimiento negacionista en muchos sectores de la sociedad y algunas instituciones responden con insuficiencia. Ildo beretik Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak gogor kritikatu du Emakundeko zuzendariak protokolak ondo funtzionatu duela esan izana. Mugimenduak galdetu du ea zer den ondo funtzionatu duena. Leonorrek salaketa jarria zuen eta indarkeria matxistaren espedientea zabalik izan zuen urte batzuetan. Horren ondoren gizon horrek berak ere hildu Leonor.
Mugimenduak dioea nola egin dezaken Emakundeko zuzendariak balorazio hori. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak azaldu du ezin dela esan instituzioen akatsa izan denik. No podemos hablar de fallo de las instituciones, menos en este momento. Tenemos que tener en cuenta Emakunde lidera el tercer acuerdo interinstitucional. Nos acabamos de reunir recientemente el día 28. Se han aprobado muchísimas herramientas que pretenden dar una respuesta actualizada a la realidad actual. Nos toca desde luego analizar en más profundidad, que es el trabajo que hacemos desde Emakunde cada vez que se produce un caso de asesinato. Segurtasun sailak jakinarazi duenez ertzaintzak ikerketapean du kasua eta astearte honetan aurkeztu dute gizona epaiaren aurrean. Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexu eraso eta gainerako indarkeria matxistak salatzeko Instagram kontua sortu da. Espainiar estatuan Cristina Fallaras kazetariak martxan jarritako mugimenduari jarraiki figura publiko zen gizonezko anonimoen kasuak plazaratzeko plataforma da. Hainbat kasu nabarmendu dira dagoeneko tartean, Donostian musika teknikari gisa aritu izan den eta ICG inizialak dituen gizonarena. Enplegu datuei erreparatuz, Euskal Herrian 2015 langile berrik eman dute izena gizarte segurantzan. Datu onak dira, baina iazko azaroan baino apalagoak. Euskal Autonomia Erkidegoan bera egin du langabe kopuruak eta 603 langabe gutxiago zenbatu dituzte. Nafarroan berriz, goranzko joerarekin jarraitu du eta 95 pertsona baino gehiago geratu dira lanbarik. Eusko Jaurlaritzak ez du auzitegi gorenera joko Arabako Mastiak Sor marka atzera bota zuen epaiaren auzian. Globo banaketa enpresan lanean dabiltzan Raiderrek kontratua izango dute hemendik aurrera eta ez dira autonomo gisa arituko, erabakiak legea betearaztea soilik suposatzen duela ohartarazi du LAB sindikatuak. Beste alde batetik, azpimarratu nahi dugu soldatapeko banatzaileak izatea legea betetzea baino ez dela. Eta honek konfirmatzen diguna da, enpresak bazekiela orain arte legez kanpo ari zela. Beraz, bi galdera sortzen zaizkigu.
zer gertatuko da orain arte globon lanean egon diren langileen eskubideekin, eta ea zer gertatuko den orain arte sortu diren zor guzti horiekin. Nazioartean Frantzian badirudi Michel Barnier lehen ministroak ez duela karguan gehiegi iraungo, izan ere gizarte segurantzan gauzatu beharreko aldaketak dekretuz onartu nahi izanak haserrealdia sortu du oposizioko alderdietan eta bai Fronte Popular berriak, baita ultraskuinak ere zentsura mozioak aurkeztuko dituzte. Demain, un budget qui les préserve. Il aura eu le mandat le moins long comme Premier ministre de la Ve République. Euskal Herrira bueltan Gipuzkoako bertso txapelketan Oiana Iguaran gailendu zen azken final aurrekoan pasaden igandean Arrasaten. Hala, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendu gisa zuzenean zelkatu da datorren abenduaren 14an izango den finalerako. Besterik ez gure aldetik euskarazko informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Ongi izan. Seguite
beraien lanerako etika zen. Ez zuen soilik berari zegokion guztia ikasi, baizik eta gainontzeko aktoreek egin barrekoa ere, eta beti omen zegoen denei laguntzeko prest. Bazirudien ez zuela inoiz etxera joan nahi, azkena baitzen beti estudiotik ateratzen eta lehena sartzen. Bueno, zuek juzkatu hori lanerako etika osasuntsu bat den ala ez, baina behintzat Quincy Jonesek bere baliokidea zen musikari bat topatu zuen bertan. Eta liluratu egin zen, eta elkarrekin lan egiteko gogoa sartu zitzaien biei. Goazen Michael Jacksonen bizitzara unetxo batez. Dakizuen bezala, Jackson 5 taldean lanean ibili zen, ume mokoa zenetik, beti bere aitaren itzalpean. Oso ezaguna da Joe Jacksonek bere aurrak tratatzeko zuen era bortitza, eta horrek etorkizunean seme-alaba guztiak beregandik banatzea eragingo zuen. 75. urtean, ordura arte Motown diskoetxean ibili zen Jackson 5 taldea bertatik atera zen. Eta beraz, Motown diskoetxeak izena mantentzea galarazi zien. Ordutik aurrera The Jacksons deitzera pasa ziren, eta 78. urtean Destiny izeneko disko arrakastatsu bat atera zuten. Garai beretsuan hartu zuten Michael Jackson The Wiz filmean parte hartzeko. Michael Jackson gaztea betidanik izan zen Jackson anaien artean gailentzen zena, bai ahotsarengatik, baita dantzatzeko era eta desparpajoarengatik. Beraz, The Wiz grabatzen hasi ziren unerako Michael Jacksonek jada bazeraman bere kabuz beste gauza batzuk egiten, baina industriaren xaketaulan kolpe bat emateko gogoa handia zuen. Eta Quincy Jonesengan topatu zuen bere plana garatzeko aliatu perfektua. You know, I was wondering, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like it makes me feel like that. Oh
Ez zuten urtebete besterik tardatu, biei bizitza aldatuko zien diskoa goitik bera egiten. 1979 atera zuen Michael Jacksonek Off the Wall, bere estudioko 5. diskoa, baina Michael Jacksonen soinu karakteristikoa zabalduko zuen lehena ere kontsideratzen dena. Eta abesti honekin hasten zen, Don't Stop Till You Get Enough. Sari eta aintzatespen andana irabazi zuten biek urte hartan lan honengatik. Kritikak zerutik jarri zuen eta bere inpaktuak gaur egun arte iraundu. Jacksonek musikaren inguruko bere ideia iraultzaileak partekatu zituen Quincy Jonesekin sorkuntza prozesuan, eta honek bere jazz eta funk jakinduri erabiliz, xehetasunez eta kolorez betetako disko hau sortzen lagundu zion. Argi dago meritua biena dela maila berean. Michael Jacksonek bere abeskera apur bat aldatu nahi zuela esan zionean, Quincy Jonesek bi aholku eman zizkion. Bata abesti batzuei tonua igo eta falsetean abesteko. Eta bestea, silabak oso zorrotz mozteko, sentsazio perkutiboa eman zezan. Eta horrela jaio zen, egun ezagutzen dugun Michael Jacksonen abeskera famatu eta partikularra, Off the Wallen zehar askotan nabarmendu dezakeguna. Kritikari askok hau jartzen dute Michael Jacksonen disko hoberen bezala, suposatu zuen aldaketagatik, baina beste askok ordea urrengoa nahiago dute. Ze salmentak begiratuta behintzat ez dago dudarik urrengoak oraindik ere rekor gehiago apurtu zituela. 1982an ikusiko zuen argia Thrillerrek, eta munduko diskorik salduena bilakatzeaz gain, Michaelen gailur konpositiboa kontsideratzera pasa zen. Bertan, hau bezalako perlak, Quincy Jonesen magiaz lagunduta.
Thriller diskoarekin aurrekoan arrakastatsu suertatutako aldaketa musikal guztiak aplikatu eta pausu bat aurrerago eman nahi izan zuten. Off the Wall albuma disko musikaren baitako hoberenetarikoa kontsideratu zuen kritikak, baina Grammy sarietan afroamerikarra zelako akaso ez zuen disko honenaren saria lortu. Michael Jacksonen ambizioak ez zuen mugarik eta berak horrekin soilik ez zuen aski. Munduko pop izarrik handiena izan nahi zuen. Eta beraz, Quincy eta bera, historiako pop albumik honen eta arrakastatsuenaren bila joan ziren Thrillerrekin. Eta lortu. Mundu afroamerikarretik ateratzen ziren mundu mailako izarren kolaborazioarekin kontatu zuten bertan. Hala nola Paul McCartney, The Girl Is Mine abestian, edota Eddie Van Halen, Beat It abestian. Gainera, diskoko 9 abestietatik 7 single bezala aurkeztu zituen. Jada